Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Eta batez be gure gonbidatu guztiak eurek barik ezingo geunkelako abiatu Eusko ikaskuntzak eta Bizkaia irratiak alkarlanean ekarri ohi dugun saio hau. 30 minutu bere segundu eta guzti beste behin. Alantxe egiten dugulako hilabeteko lehenengo zapatuetan eta hilabeteko azken zapatuetan. Beraz, hasteko bai entzuleok ondo etorri sintonia honetara. Gure gaurko gaia zein dan esango dugu, jakiunde topaketak. Jakiunde zientzia, arte eta letren akademia da. Jakiundek unibersaltasunerako bokazioa dauka. Anistasunera joten dau. Geure kultura herentziari uko egin barik. Elea anistasuna. Horixe besteak beste, jira honetan aitatu behar duguna. Ze euskararen sustapenari eta erabilereari jartzen deutzo arreta berezia. Baina jakiunde ikasteko zein lan egiten dauen, galdetuko deutzagu gure gaurko gonbidatuari. Topaketa proiektu barri honen arduraduna da gure gaurko gonbidatua. Gonbidatu dugu eta gonbidapena onartu dau. Jesus Mari Ugalde, ondo etorri zelan zagoz? Eskerrik asko gonbidatzeatik. Gonbidapena atxein handiz hartu dut eta onartu indu gaina zuk esan duzun bezala. Beraz baliatu egingo dugu gure gaurko gaia jakiunde topaketak azur mamintzeko. Lehenengo galderea, orokorra gero zehazten joateko, zein da jakiunderen lana, Jesus Mari? Jakiunde akademia da, beraz, akademia lanak itxitu jakiundek. Jakiunde Euskal Herriko akademia denez gainera, Euskal Herrian kokatuta dagoenez, Euskal kulturaren ondarea duen akademia izanik gainera, akademia lanak Euskal puntu batetik, Euskal ikuspuntu batetik itxitu. Akademia hau berria da jakiunde, duela 3 urte baino etzen jaio, eta hori oso gaztea izatea da akademia mundutan. Gure anai arrebak, beste akademiak, zuk lehen esan duzun bezala mundu zabalean dauden beste akademia horiek, gazteenak eta 100 urtetik gora daude, beraz guk jaio berria besterik ez gara. Lehenengo lana beraz geurea da, akademia bezala antolatzea, antolaketa lanak egin ditugu, barne antolaketa lanak. Esan beharra dago gainera, gaur eman genezakeela bukatutzat antolaketa lan horiek, eta hemendik aurrera ja ekiteko moduan gaudela, akademia bezala xean. Euskal ondarea, euskara mundu zabalerako ikuspegi batekin, eta batez ere soziuz independentziaz ere azpimarratu nahi nuke, independentzia bai botere politikotik, bai botere ekonomikotik, eta egunean zorabiotik ere aparte dagoen gune bat da, akademia non akademikoek hausnartu egin dezaketen gaur eguneko eta gizarteak dituen kezkak, ardurak, eta baita ilusiak ere bai zeetik ez, eta hoiek, behin ezur mamiturik izan da, helerazi gero gizarteari ze moduko soluzioak eta norabideak, hildoak izan daitezken hoi denak ahalik eta egokien gauzatu ahal izateko. Behar bada, ume jaio barriaren lehenengo momentu horrek garrantzitsuenak izaten dira, ezta? Antolaketea esan dozu zuk zeuk, baina segurutik jakiundek edo jakiundek zeuk esaten dozun moduan beste gauza askori be erreparatzen deutzie. Esate baterako, ez dakit, anai arrebengandik asko ikasten da, baina ume jaiobarriak beratara be asko ikasten dau. Bai, jakiundero, jakiunden, bergako izanik beti jota esaten dut eta badakit bestea esan behar dela, baina oraindik ez daukat nik buruan hori, nire geneetan ez daukat hori sartuta.
Bai, barriz... Jotaren ahoskakera. Bai, baina uste dut era batera edo bestera aitatu sustraiak bardin botako dituela, ez da, honek. Entzulean ikustu batera edo bestera esan da, ulertungo da biela. Zalantzarik ez. Asko ikasten da anai arrebengatik jakina, baina norpeakin behu bere bidea. Hori argi dago, bidea norpeaena da, eta norberak eginaz bidea egiten da. Gaina deskubritu egiten da bide hori jakina. Orduan, guk alde batetik izan ere gure, esaten duen bezala, gure konstituzio jardunaldi hau ja bukatu indugu, lehenengo 3 urte hauetan, eta orain ja, orain honezkero ja gauzak egin behar ditugu. Horien artean zuk lehen aipatuten bezala daude topaketak, eta topaketak oraintxe itxura denez, hasiko era hori buruz hitz egiten, eta topaketa da, hain zuzen ere, Jakiunde momentu honetan duen proiektu garrantzitsuetariko bat bakarrik, beste batzuk ere baditu, baina importantenetariko bat hau da, eta da, hain zuzen ere, erakustea, Jakiunde zer den, eta erakutsi zentzu honenean ez irakatsi ez dut esan, ez du inori guk irakatsi nahi, baizik eta erakutsi Jakiundek zer den, eta batez ere zer izan daitekeen gure herri ontako gazteen, jende gazteenetarik enen aurrean. Bai. Eta ez dakite, noko zotzen da hau, edo nor da Jakiunderen parte? Jakiunderen parte dira Jakiundeko jakitunak, hori da, ze ondo esan duan jota, bai? Dira, Jakiundeko jakitunak baitira, eta hauek, akademiko hauek aukeratuak izan dira, alde batetik eusko ikaskuntzak lehenengo Jakiundeko zorrera ekimenean aukeratu zituenak, alegia izan ziren, non baitalako distinzioak, eto sari berezia zituztenak, edo aipamen berezia zituztenak Euskal Herria dena bat hartuta 7 probintzietan, ez bakarrik hemengo gure 3etan, baizik eta 7 probintzietan akademia mailako aipamen berezia zituztenak aukeratu zituen eusko ikaskuntzak, eta horrekin egin zuen horrelako nonbait esan dezagun nukleo txiki bat, eta nukleo horten gainean gauzak nukleatuz Jakiunde hazi eginda. Azteko dago oraindik Jakiunde, askoz gehiago hazi behar du, hazita dagoena baino, Jakiunde hazi egin zen 25 jakitunekin, ero akademikoekin, momentu honetan dauzkagu 40, baina, 81 izan artero, oraindikan gure konstituzio fase hori ez dugu bukatzutat emango. Dana dela gehiago jakingura izan ezkero, badago jakiunde.org, eta hori klikatu ezkero jakin daike hainbat, bai Jakiundez. Honena gehiago jakingura izan ezkero, nik uste dut horraxe jotea dela, baina ez dakit, ez baterako, web horri horretan,
zer aurkituko dugu topaketez? Informazio txuren bat, bai, baina badakizu honena dakienari eta untzea izaten da, eta zeuzara topaketa proiektu barri honen arduraduna, ez? Barria esan duzunean, arrazoi osoa dugazu, barria da bata. Barria da eta. Topaketa bat baino ez dugu egin oraindik, eta izan ere aproba moduan egin dugu, ikusteko ja nola ze gauzak ikas gentzakeen lehenengo hau egin eta gero. Orduan, topaketak izan ere kontzeptua oso gauza simplea da, gero gauzatzea beste kontu bat izaten da askotan, kasu hontan ere halaxe da, baina daukagun kontzeptua ideia da nonbait eraman ahal izatea jakiundeko akademikoak, jakitunak, ikastetxeetako, batxilergoko azken urteetako ikasleen aurrean. Euren artean sortu egin dadin elkarrizketa jario bat. Elkarrizketa zan ezagun zintzoa, inolako trabari gabekoa. Eta elkarrizketa hortatik, batez ere gun nahi duguna, helerazi ikasle hoiei, gazte jende hoiei, badaudela hainbat balore idealak nonbait gazte denbora horretan urruti eta hain nonbait lortu ezinak diruditenak, badaudela jendea herri honetan gainea ditugunak, euskal herritarrak direnak, neurri handi batean lortu egin dituztenak. Eta haien esperientzia, balori hoien garrantzia azpimarratzen, eta zein izan den beraien ibilbidea, beraien prozesu vitala, hoiek lortu ahal izateko kontatzea, eta jartzea haien esku esan genezake, gazte horien esku, guk uste dugu oso gauza onuragarria izan daitekeela olako gazte jendearengan. Jakiunde zientzia arte eta letren akademiak, lehen aitatzen izan dugun moduan, ekarri dau hau ekimen barri hau, eta topaketak da izena. Ezaten esan duzu, Euskal Autonomia erkidegoko hainbat herritan gauzatu eta gauzatuko dala. Zelan egingo duzue hori, zelan daukazue mai gaineratuta, akademiko ospetsuak esaten izan duzu, jakintsuak diranak, eta hezkuntza ertainekoi bideratuta besteak beste, ezta? Hala da. Bideratuta daukagu momentu honetan esan dizut lehenengo aprobaen dugula eta oso pozik gaudean lortutako emaitzekin. Ondo joan zan hori? Bai. Primeran joan zan. Bai. Bai jakituna beraiek jaso izan zuten impresioa eta baita ikasleek ere izan zuten duten oroitzapena ekitlaldi hortaikoa oso atsegina da, oso pozgarria eta aberatsa beraien hitzak erabiltzearren, eta orduan orain da momentua hori guk zabaldu ahal izan dezagun bai
Euskadiko 3 probintzietara, eta jakina baita ere Nafarroara eta baita iparraldera ere bai. Lehen esaten izan duzu, ezta? Holaxe da, guk 7 probintzietan egiten dugu lan, euskararen esparruaren eremuan da, esparruaren eremua da, hain justu gure ekintza eremua, eta hortara mugatu ero zabaldu ingo ditugu gure ekimenak, eta horixe da alegia egingo duguna. Izan ere, egiten dugun prozesua nahikoa simplea da, eta da alegia gure ikasle hauek aldiz aurretik aukeratu egiten dituzte beraien ikastetxeetara, ez da egiten kanpo ikastetxeetan edo kanpo beste hainbat aretoetan, baizik eta ikastetxe bertan egingo da, edo egin ohi da, egin duguna. Aukeratu egiten dute zein jakitun nahi duten beraiek joan daitezen bizitara beraien ikastetxeetara. Haien informazio bibliografikoa osoa daukate, eta aldiz horretik guk berartako irakasleekin egiten dugu lana, esplikatzeko eta esateko zertan den ekimen hau. Behin hau egindakoan, beraiek orduan landu egiten dituzte hainbat galdera, zer nolako jarrera izan, zer jakin nahi dute, zer jakin mina sortu egin die haiek egin duten irakurketak, ero lanak jakitun hauek egin dutenaren arloan, ero jakitun hauek jakitun diren arloan ere bai, eta behin hori egindakoan, guri bidaldu egiten dizkigute hainbat galdera, ero hainbat aburu, hainbat iradokizun, hortaz, ero hartaz hitz egin nahiko genuke. Honekin jakitunak jakitun dira, eta nonbait gertatu egiten dute nola aurkeztu beraiek halako publiko baten aurrean. Behin hori egindakoan, orduan audientzia moduko ze hori antolatzen dugu, gutxi gora bera 60 bat ikasle ero olako zerbait izaten dira gure jardunaldi hauek, eta han jakitun hauek lehenengo egiten dute azterketa txiki bat, beraiek zer izan dituzten aburu, izan direnak iritsi ahal izateko, eta bigarrenik zer eskaini diezaieketen ikasleei beraiek egin duten galderak ero iradokizunen hildotik. Horre, parkatu Jesus Mari, akademiako kide bi egon ohi dira? Kide bi, hori da gure neurria, bero dozen erdi behar baldin ere, dozen erdi ere jarriko egiten duzke guk posikazko. Hortaz ez dugu inolako problemarik, gero bat bakarri behar izan ez gero, hortaz ere inolako problemarik elitzateke egongo. Baina bi da, esaten duguna gu, gero iruditzen zaiguna guri egokia dena, egokienena dela. Eta gero ikasleak, 60 bat talde, 60 laguneko talde batero, nahikoa proposa ikusten dugu. Hortik gora agian, ikusten dugu, gehiagitxo ezeten izango, eta orain izango dudan gauza bategatik, eta alegia da. Azeran ikasleak nonbait egoten dira beldur, ero izututa, lehenengo galdera zeinek egin. Baina behin lehenengo galdera bate botatakoan, orduan ikaslei ez dago modurik isilarazteko. Orduan, iristen da momentuan non bait esan behar dugu, jaun Andreok, onaino iritsi gara. Urrengoan gehiago. Urrengoan gehiago. Badugu beste zerbait hau baino egiteko, hemendik aurrera eta moztu ezagun orain urrengoan izango da gehiago eta. Orduan jendeak parte hartzen dago. Jendea lehenengo hasten da beldur eta bukatu egiten du apasionatu da, pozik eta ez joateko gogoarekin, bertan egoteko gogoarekin, oraindikan gehiago guk usten dioguna baino. Eta zeka apasionatzen dituz, ibilbide profesionalaz itauntzen jakia dituei edo jakintza arloaz? Neri iruditzen zait gehien inkitu eta iritsi egiten zaiena gure gaztei dela aurrez aurre ikustea nonbait beraien ikasketa gaietan, gutxienez gai batzuetan, idoloak izan beharko nuke, baina ez da hori hitza da, nonbait goi mailara iritsi egin diren hainbat pertsona humanoak, gertukoak eta hurbilak ikustea. Horrek ematen dien konfiantza,
horrek ematen dien poza ikaslei, zentzu orokorrean hartuta poza hitz hau, nik uste dut gustau egiten zaiela alde batetik, eta orduan honek esnaharazi egiten die grina gehiago ikasteko haien gandik. Eta horrek inkrescendo batzen da. Zenbat eta denbora aurreago joan, ikasleak gero eta gehiago jakin nahi dute haien gandik. Eta gero eta gehiago jakiteko, gero eta galdera gehiago egin behar da. Bai, Guk gizakiok beste modurik ez dakogu ikasteko. Galderak egin, eta galderen erantzunei ondo erreparatu. Hori da bigarren partea, zentzuk ikasleek hain ondo egiten duten bilera hauetan, elkarrizketa hauetan ikustu. Gukia ondo egiten jarraitzen dugu, segure lana badakiru zendan ita ondo eta gero erantzunei ondo erreparatu. Horre badaukaguz zientzietakoak diren jakitunak, humanidadetakoak, edo eta arteetakoak, ez da? Hain da, jakiunderen akademikoak non bai daude, esan dezagun, orekatuta, jakintza arlo, zuke apatu dizun jakintza arlo hietan. Zientzileria badaude, ingenieriak ere bai, badaude artistak, beraz artea antzestu egiten dituztenak, badira musikoak, badira zinegileak, badira antzerkigileak, eta badira ere humanistak, zentzu nonbait murrutzean hartuta, eta zientzilariak eta artistak ere, horiek ere humanista dira, izan ere humanoak badira, ez dira martzianoak eta. Baina, humanistak pentsatuz letretako, filosofia, psikologia, soziologia, olako arlotan espezialistak eta jakituna direnak ere baditugu hainbat, baina oraindik lehen esan duzuen bezala gehiago behar ditugu eta gehiago izango ditugu. Euskal Herrian baditugulako jendea hortan aditua nahikoa dena jakin den egon ahal izateko. Topaketak bat baino gehiago egongo dira, esan dugu, euskararen eremuan, olan orokorrean, ez da? Zabal ibiliko zariela, egutegia eginda daukazu ebein honezkero, hori egokitzen joango zaria ikusiko dozueia prozesu edo garapen hori zelan doan, edo zelan izango da? Egutegia ikastetxen arauera dator. Beraiek esan behar diguten noiz datorkien egokien beraiei hauek egiteko. Eta orduan gu moldatu ingo bera beraien egutegietara. Jakin badakigu ikastetxeetan, beraz hezkuntza ertainean, egutegiak izaten direla nahiko hertsiak, eta utxuneak eta olako lekuak egiteko beste hainbat ekitaldietarako ez dela erraza izaten, eta horregatik guk badaukagu gure malgutasuna beraien iradokizunetara moldatzeko. Beraz, zentzu hortan egutegiaren aldetik guk ez dugu inolako planifikazio ertsirik esanaz, alako egunetan, alako hilabetean eta alako urtean egin behar hau, eta bestela ez dago alakorik. Guztiz kontrakoa da. Esan diezaguzue, noiz nahi duzuen, eta gu bertan egongo era. Eta kikio. Beraz, ikastetxetako norbait baldin bazarete hau entzuten, deitzea besterik ez daukazute jakinundera, lehen zatariak esan dizue zein den gure web orrialdea, han aurkitu dezakezue gure helbide osoa, eta egintzazue mesedez, zuen deiaren zai gaude. Hori da, jakiunde.org esan dugu. Hain justu. Hortxe dago informazio guztia. Ez dakit Jesus Mari Ugalde, topaketa honen, proiektu barri honen arduraduna, ezerti intontzean itxi dugun, behar bada gauza asko, ez dakit. Agian bai, baina lehen esan dugun bezala nola proiektu barria den, eta oraindikan bidea egiten ari den proiektu bat denez, nik esango nuke agian hemendik urte batetara berriz gonbidatzue eta egingo dugu berba sakonago eta luzeago, ia nola joan den, oain esan dizakezuet bakarrik zeintzuk diren gure asmoak, baina ez zeintzuk diren gure eginkizunak egiteko daude oraindik eta. Oso ondo, beste hitzordu bat ipiniko dugu eta kitxo orduan jakingo dugu gehiago jakiundez edo jakiunderen topaketez. Badauka Ruper Ordorikak doinu bat, zeina adinoan lehen pausoa.
Lehena ez dakit izango da, baina bigarrena denon ezkero nik uste emondo zuela. 3, 4, 5 eta gainerako hainbat etorriko dira, baina oraingoz 1000 esker, Jesus Mari Ugalde, hemen geurean egoteagaitik eta urte askotarako. Ez horregatik eta doktorren urtera arte. Hori da, ia holandan, agur entzuleok. Soilik, gizonak behar du zalantzan.